Adrian Zelaia, Gabon, iaia izan ere etzaitatzera egin, Joseba Barandiaran, Gabon zuri ere. Gabon. Gaur puntua elkarri jarriko diozue, baina lehenengo bultzada Arantxa Zugastik emango dizue, berak egin duen hausnarketak hain zuzen dere entzun dezagun. Aurreko astean Barakaldon gertatutakoa eta gero hor dabiltza Partido Popularra eta Alderdi Sozialista desauzioei aurre egingo dien neurriak adosten. Oraingoan ere, berandu eta korrika eta presaka. Ze desauzioen drama hau ez da gaurko gauza. Izan ere, urteak dira ehundaka eta ehundaka famili kale gorrian geratu dela bankoetxeek eta beren bezeroen artean sinatutako letra txiki hori azken puntaraino eraman delako. Eta guzti hau politikoen aurrean pasa da gainera. Oraingo honetan badirudi salbuespenak izango direla, eta salbuespenen artean badirudi izango dela bikotea langabezian egon behar duela. Eta bikotea esaten detenean, bikotea hau da bai bata eta bai bestea. Eta horrek erantzun nahiko garbi bat daukaz, bai bankoetxeek, bai politikoek eta gizarteak ere ondotxo daki soldata bakar batekin nekez atera daitekeela aurrera kreditu bat eta gaina famili baten presupuestoa. Beraz, beldur naiz ez ote den geratuko arinean Partido Sozialista eta Partido Popularraren arteko hitzarmen hau eta ez ote den sakontasunean sartuko. Hauxe Arantxa Zugastik egindako hausnarketa, hemendik aurrera zuen puntua eta zuen erantzuna. Joseba, ikusita desjabetze edo desauzio prozeso hauetan, prozeso hau eta krisialdiren artean dagoen harreman zuzena alde batetik. Eta bestetik, eztabaida horren ondorio zuzenak krisialdean bertan edo krisialdiaren aurreko politiketan, zuk zelan ikusten duzu kontestu ekonomikoa desjabetze inguruan. Hau da, zeintzuk izan daitezkeen prozesu edo eztabaida honen ondorioak eta mugak ekonomiaren ikuspegutetik. Zeintzuk izan daitezkeen ondorioak dakizkigunak, ez dago batetik bankuak euren ganatzen dituzte berez ezertarako nahi ez dituzten etxe batzuk, lehendik ere etxeak sobera dituztelako. Familiek jasaten dute segulako txoke edo kalte handi bat, ez euren burua kalean ikusita. Eta estatuari gaina sortzen zaio arazo sozial bat, familia hori benetan babesgabe eta kalean gelditzen baldin bada, ez? Orduan, batura horretan nik uste dut konponbide sozial desiragarriena alde guztientzako izango dela bankuek sobera dituzten etxe horiek, etxe gabeek nolabait erabilditzaten eta administrazio publikoek erabakik beharko dute hori alokairu sozialaren bidez edo nola lotzen den, ez? Iruditzen zait horrako konponbideen bat gertatu beharko dela. Eta baldintzak, klaro, Espainiako hipoteka legea esan dezakegu bankuen oso aldekoa dela. Hori hala da nazioarteko konparaketa bat egiten baldin badugu, ez? Kontua da, bankuen oso aldekoa dela eta aldaketa bat egin ezkero atzera eraginkortasunarekin topo egingo genukela batetik. Eta hori nolabait salbatuko balitz ere, kontuan izan behar da baita ere, maileguak izateko garaian, lagundu egiten duela bankuen aldeko izateak esan nahi dut. Zenbat eta baldintza ahulagoak jarri bankuaren alde, bankuek automatikoki egingo dute hipoteka gutxiago eman, oroar, familiei. Eta, esate baterako Latinoamerikan, da beste hainbat herrialdetan gertatzen dena da, hipotekan nahi duenari bankuak ez dio ematen, eta bankuak emango lioke bakarrik behar ez duenari. Hau da, hor ere badago legearekin arrisku bat, ez, gogorri jokatzea. Eta ez zait iruditzen martxan jarriko denik oso kasu zehatzetarako ez baldin bada behintzat, etxea eman da zorra kitatzearen kontu hori. Errazkeria zakaso, nik uste dut batzutan aipatzen dela, baina badituelako, lehen esan bezala, mailegu probisioari buruzko eraginak, eta bestalde lagunduko lituzke esate baterako, prezioa jeitsi eta etxea saldu ezinek gatu direnen kasuan, espekulatzaileak. Baina espekulatzaileak gainera, galtzen ari diren kasurako bakarrik, irabazten ari diren kasurako ez. Orduan, hor badaude muga batzuk, tentuz begiratu beharko direnak, ni ez nago erabat adoz politikoak erabat geldi egon direnik. Ni behintzat aipatuko nuke, martxoan Espainiako gobernua saiatu zen praktika egokien olako kode bat jartzen, erakunde guztiek baiezkoa eman zioten, baina oso murritza zen bere baldintzetan eta oso kasu zehatzetarako balio zuen bakarrik. Jaurlaritzak maiatzan agerraldi bat egin zuen, justizia sailburua eta etxebizitza sailburuarekin gutxi gorabehera lehen azaldu den moduko
konponbide bat eskainiz, aholkularitza, bitartekaritza, eta bar, gertatzen dena da, kasu gehienetan ikusten dut baldintzak bernegoziatu egiten direla, zordunen eta bankuen artean, eta oroar ez direla prentsara iristen edo ez direla etxegabetze batean amaitzen. Eta oso portzentai txiki batean dago, seguru aski, muturreneko kasuenetan, aterabide zaileneko horiek, ez? Eta horiek bai bihurtzen dira arazo sozial. Muturreko egoerak direla, ez baina, nik uste muturreko egoera hori nahiko zabala izatera heltzen ari dela, kasuak ez dira bakanak, egunero 13-14 kasutaz hitz egiten egia, beraz, ez zait iruditzen ikusita ze gauzataz hitz egiten egean, familia bat bere ume eta guzti kalera, nora ematen dituzu gauzak, ezke, azten zara leku horretan jartzen, azalean jartzen da ikaragarria. Orduan, ni bai uste dute gertatu dela utzikeria handi bat, eta alderdi politikoek badutela zer esana, ez bakarrik legea aldatzea zegokienak, hau da, kongresuan daudena, baizik eta batez ere, gogoratu behar da, hainbeste hautan izan dugun kutxen izaera sozial hori non geratu den. Eta niretzat ikaragarria da, alderdi politikoek, eta beraz kargu politikoek, eta sindikatuek, kontrol publikoa duten erakundeek, desjabetzeak edo desauzioak praktikatu izana. Izugarria iruditzen zait. Kontraesanik eta handiena. Gero, zertarako behar du, ez dakit nola esan, izaera sozialeko obra soziala, hori bera ari bada jendeari etxeak entzen. Ordan, uste eta honek ere eman behar gaitula eta sakon batera, eta da, bere garaian hasi zirenak izaten komunidadeari laguntzeko, kredituak emateko laguntzeko entitate publikoak, kontrol publikoarekin, bukatu dute bankoa baino okerrago jokatzen, parean jartzen, eta benetan esaten dut berriro, obra sozialik eta lehenengoa izan beharko luke inorri etxerik eskentzea. Eta hori da... Hori beti gertatu dela, eta orain arte inok ez dagoela zera izan. Baina eske guain... Krisialdi aurretik desauzioak beti... Baina ez kantitate honetan, dana bezala, hori gatik esan diote, lehen punta hori ez dela hain bakana, egunero 14 kasutaz hitz egiten egeanean, Euskal Herriko familiak ez geha hainbeste, ez geha hain kasu bakanetaz hitz egiten ari. Orduan, nik uste dut horre danok, uste dut egin berdugula autokritika bat, batez ere, eta gogoeta bat, nola egondan kontrol publiko bat erakunde horien gainean, eta erakunde horiek, oain zorionez, esan dutenak, bai kutxak, Euskadiko kutxak, eta bai kutxabankek ez dutela aplikatuko lege aldatu arte, baina berandu etorri da erabaki. Bai, nik uste dut honezkero desjabetzeak edo desautzioak langabeziarekin batera bihurtu direla krisialdiaren aurpegirik tamalgarrienean, ez? Eta nik uste jendeak ere asoziatzen duela eta pentsatzen duela guzti honetan politikak eta politikariok porrot egin dugula edo egin dutela, ez? Talde hortatik, segurazki analisi sakon bat egin beharko litzateke nola iritsi geran egoera honetara arte. Ze kontua da orain politika konparatua komunikabideetan eta egiten diren analisietan ikusi daiteke nola oso aurreratuak diren zenbait herrietan, gure inguruko herrietan dauden araudiek kasu batzuetan ez duten hain arriskuan jartzen jendearen egoera, ez? Eta beste bitartekari batzuk eta beste baldintza batzuk bete behar dira azken batean, horrelako egoera batean zure burua ikusteko, ez? Eta bat nator baitera intzanek egiten zuen hausnarketarekin, urrutira joan gabe Euskal Herrian, eta uste dut Gipuzkoan izan zela, Gipuzkoako kutxan adibidez maiatzan, egon zan proposamen bat, inolako desjabetzarik ez egoteko kutxan, maiatzetik aurrera, eta akordioaren aldeko botoak bakarrik Ezker Abertzale eta Alderdi Sozialistarenak izan ziren, ez? Alderdi Popularrak eta Alderdi Jeltzalak dauzkaten ordezkariak eta ez duten horren alde egin. Eta egia da proposamenura zala oso politikoa, baina segurazki horrek asanbladak behin onartuta behartuko zuela gero kutxako presidentea alako erabakiren bat hartzera. Zer gertatu da? Joan dan asteko gertakariak ikusita, zer gertatu zuan Barakaldon eta egun batetik bestera ikusi du Kutxabankek inolako arazorik gabe esan duela gelditzen dituela desjabetze guztiak. Eta ez dirudi arazoak daudenik. Osea, gelditu arazi egin ditu, eta erabaki politiko bat izan da. Politikoa zentzuriko berenean, ez politika hori bat egin duelako, baizik da bere bankuaren enpresa politika erakutsi duelako, eta dana konturatu gira etzala hain zaila, eta hori egin zitekeela. Horretarako hildako bat euki behar izan dugu Euskal Herrian, eta Madrilen uste dut, edo Espainiako beste lekuren batean, beste bat, ez? Eta oso tamalgarria da. Azkeneko minutu,
Nik jundan egunean atzo bertan gehitu nintzen txundituta. Ikusi nuenean Madrilen urrengo desjabetzeak bultzatu nahi zituzten artean bankia bera zegoela, ezta? Nafarroan ere eta Nafarroan ere bankia agertzen da desjabetze politika hauetan. Orduan betzatzen duzu, baina zer da hau? Hemen aipatu zaigu egin behar dela hausnarketa bat, baina hausnarketa oso erreza da. Bankeri zenbat diru eman zion Espainiako estatuak, kenduta, hain zuzen ere, jende gehienak zituen beharretatik. Zenbat milioi eman zitzaizkion, eta ze garantia gutxirekin eman zitzaizkion, hasi baldin bada biharamunean, jende jendea kalegorrian usten, ez da? Hemen, horrelako irudiak nik uste dut, erabili beharko genituzkela gure pixka bat, gure simbologia eta gure kontzientzia kolektiboa pixka bat berpizteko, ez da? Eta, klaro, zer zan bankia? Bankiaren zuzendaria Rato izan zen, eta dakigunez bankiaren estruktura guztia erabili zuten, PP-ek erabili zuen zehazki, gobernutik eta kargo politikoetatik eta kargo politikoei usten zieten politikariak sartzeko, ez da horri izugarrizko egitura batzan zen, eta ez da inolako erantzukizunik, ez politikorik, ez ekonomikorik eman. Eta, karo, Europaren iparaldean, beste eredu batzuk ere badauzkagu, ez dugu beti beratuko Finlandiako heziketa sistemari, ez Islandia ere hor daukagu. Eta Islandian, horrelako kiebra den erantzuleak kartzelara joan dira, eta Islandiako gizarte zibilak erabaki du, edo erabaki erazi die politikariei ez dutela zor hori ordainduko. Eta Finlandia, barkatu, Islandia irtetzen ari da, krisitik. Bai? Orduan, beste eredu horiek ere badaude. Eta, karo, eredu horien aurrean, niri esatea PPek praktika egokien kode bat sinatu zuela duela ez dakitzen bat, eta esatea gero otoitz egiten diotela Maberginari krisitik irtetzeko, niri oso grabea iruditzen zait, oso fuerte iruditzen zait, nora goaz jende horrekin galdera? Bueno, galdera horrek erantzun asko izan ditzakezu, azkar erantzun nahi bali madiozu erantzu jozu, baina bokatu egin behar dugu, Adrian. Bai, bakarrik nik ustez argi dago gai honi erantzuteko orduan kontuetan errotu behar dugu krisiaren aurkaz estrategia jarraitzen dugun. Neurri batean zuk esandakoaren hildotik, ez? Eta zentzu horretan, lehen aipatu dugunagatik, oso importantea da kontutan hartzea, arazo personal, persona konkretu batzuen arazo baten aurrean gagozen, edo arazo sistemiko baten aurrean, ez? Eta ez daukot horren argi dago Espainia mailan arazo sistemikoa dela. Ez daukot horren argi zifren arabera Euskal Herrian be Holandan. Ikusten badugu berankortasun tasak, adibidez Caja Laboral eta Kutxabanken 5% inguru dagoz, eta Espainia mailan 11%. Arazo oso diferenteak dira, eta ziurazki bai, horre suposatzen dago, irtenbideak be oso diferenteak izan daitezkela. Arazo sistemiko baten aurrean badagoz, erantzun sistemikoak izan behar dila. Ja ez da horren beste begiratu behar izatea zorrak ordaindu behar diren ala baizik eta arazo sozial orokor bat dekogula eta arazo finanziero bat eta horri zelan aurre egin. Problema da, krisiari aurre egiteko orduan helburu funtsezkotzat jotzen badugu hemen edo Espainian egidan moduan ez defizita, sektore finanziero indartzea, ze defizita bigarren ondorio bat, bigarren mailako ondorio bat. Sektore finanziero indartzea eta horretarako ateratzea baliabideak gobernutik, familietatik eta enpresetatik zer egiten dugu orain horrelako arazo baten aurrean. Oso aukera gutxi daude, ez badira, krisialdiaren aurkako estrategia horiek hankaz gora jartzen. Oso irtenbide txikia, ez badugu zalantzetan jartzen, berriro ebe, finantza erakundeen bideragarritasuna. Horrezatik hartzen nahi diren neurriak oso txikiak dire eta oso margen txikia dago zer egiteko. Adrian Zelaia, Gabon, eta mila esker gurekin izateagatik.